Azkenean bihar ikastolara, hain ondo nengoen ni hondartzan, nik ez dut ikastolara joan nahi. Afaltzera! Zer egin dezaket eskolara joateko, pentsatu nuen afaltzen nengoen bitartean. Gabon, Lastana! Egunon! Ama, izugarrizko agineko mina dut. Lasaitu, hortzak garbituko ditugu biak batera. Ez zait mina pasatu. Ondo da, agilariaren gana joango gara. Hortzak primeran ditu neskatxo honek, eskolara joan alzara. Ama, ezin dut ibili, hankan min handia dut. Basaude zure itzakiekin, ia, ez aizu merezi eskolara joatea. Arratzaldean parkera joan ginen beti bezala, eta ume guztiak ikusi genituen jolasean. Han konturatu nintzen divertigarriago dela lagunekin egotea bakarrik egotea baino. Ama, ez dut ezer ikusten, itzu gelditu naiz. Ai, ama, zer gertatzen zaizu, ambulantziara dituko dut. Ama, behitu, aitaren autobusa. Baina non ikusten duzu, ez haude itzuala, gezurti utza zara, oraintxe bertan joango zara eskolara. Antze konturatu nintzen eskolara joatea ezelen gauza txarra, lagunekin egoten naizelako.